Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruke jauna, erruke jauna, Kristo erruke, Kristo erruke, erruke jauna, erruke jauna. Erruki dakigula jainko guztizaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guztia duna. Gizakien salvazioaren aurreneko misterioak San Joseren zaindaritzapean jarri zenituen. Egizu bere bitartez Elizak gorde ditzala deialki eta eraman ditzala bere betetasunean, bere betetasunera, bere salvazio eginkizunean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen bigarren liburutik. Gau hartan bertan, jaunaren hitza etorri zitzaion Natani. Zoaz eta esaiozu nere morroi Davidi. Zure egunak bete eta zure gurasoekin atsedena hartuko duzunean, ondorengoa emango dizut, zure erraietatik ateratakoa, eta sendotu egingo dut haren erregetza. Arek eraikiko dio etxean ere izenari, eta nik betiko sendotuko dio tronua. Aita izango nauarek ni, eta seme izango dut nik ura. Zure etxeak eta zure erregetzak betiko iraungo duten ere aurrean, eta zure errege aulkiak sendo iraungo du beti. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan, atxedenezko urbizitara, ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nau etzan. Erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, euren oinordekotza munduan izango zutela agindu zien jainkoak Abrahami eta ondorengoei. Agintzari hau, ordea, ez zegokion legea betetzeari, sinismenak duen salbamen indarrari baizik. Beraz, agintzaria doa jutsa izanik, fedeari dagokio, horrela, Abrahamen ondorengo guztientzat balio du. Legearen arabera ondorengo direnentzat ez ezik, baita Abrahamen sinismenaren arabera direnentzat ere. Bera aita dugu guztiok, liburu santuak dioenez. Herri askoren aita egingo zaitut. Abraham aita dugu beraz, jainkoaren aurrean, arek sinistu egin zuen eta hildakoak bizierazten eta izaterik ez dutenak izatera deitzen dituen jainkoagan. Abrahamek sinistu egin zuen. Itxaropiderik etzegoenean, itxaropenari eutsiz.
Horrela, herri askoren aita bilakatu zen, jainkoak esan zionaren arabera. Horren beste izango dira zure ondorengoak, horregatik hain zuzen, zintzotzat hartu zuen jainkoak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jaunaren hitza, gure argia, gure bidea, gure bizia. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, Jesukristo, Evangelioa, San Mateoren liburutik, aitza zuri jauna. Jakobek, Jose, Mariaren senarra, sortu zuen, eta Mariaren gandik jaio zen Jesus, Mesias deitzana. Jesus, Mesiasen sortzea, honela gertatu zen. Maria, Jesusen ama, Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen, eta elkarrekin bizitzen hasi aurretik, haurdun gertatu zen Espiritu Santuaren egitez. Jose, Mariaren senarra, gizon zuzena zen, ez zuen ura salatu nahi, eta isilean ustea erabaki zuen. Asmo horrekin zebilela, jaunaren ingerua agertu zitzaion ametsetan eta esan zion, Jose, Daviden ondorengoa, ez izan bedurrik, Maria zure emaztetzat hartzeko, arengan sortua Espiritu Santuaren gandik baidator. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izen. Berak askatuko baitu bere herria pekatuetatik. Esnatzean, jaunaren aginduak agindutakoa egin zuen Josek, eta Maria emaztetzat hartu zuen, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Garizuma erdian aurten hola tokatu da, batzutan lehenago, bestetan berandugo, baino badegu festaburu handi bat, solemnidade handi bat, San Jose. Pentsatu beharra daukagu, izan du diren santu guztietan, Elizak konsideratzen duela handiena bezala. Jakina, Jesus dago, Jesus jainko semea, ama Virgina, baino hortik aurrera San Jose konsideratu izan du da behintzat teologian eta handiena bezala. Eta handiena ez halako toki egia da, bere eginkizuna oso importante izan du zela, baino ez zuen halako zalapartaz edo burutu, baizik eta humiltasunez. Eta humiltasun hori jangoikoaren begietan izugarri preziatua da. Pentsatu behar dugu, San Joseren handitasun hori bere humiltasunean aurkitu dezakegula. Berak egin zuen egin beharrekoa. Bere egin beharrekoa kunplitu zuen bere lana. Hain zuzen ere, zurgina izan duzen, Jose, eta bere lanak egin zituen, eta etxeko egin beharrekoak, eta segurezko pentsatu behar dugu giro politia izango zela, Jesus, Maria eta Joseren artean elkarrekin bizituz, ezer apartekorik egin gabe. Eta horrek du jangoikoaren begietan izugarrizko balioa, jangoikoak egunerokotasuna. Egin behar ditugun gauza txiki horiek, bakoitzaren egin beharrak, bakoitzaren lanak, horiek ikaragarri estimatzen bai ditu. Behin beste, bakarren bati, akaso tokatuko zaio, halako azaina bat egitea, halako eroizide den bat egitea, baino tokatzen ez zaionari, eguneroko lan horrek izugarrizko balio duke jangoikoaren aurrean. San Jose, goz bakarra esango dut ez luzatzeko, Elizak konsideratu izan du horregatik beti bitartekari berezi bat bezala. Unerik zailenetan, unerik komplikatuenetan, Elizak arengana jo izan du. Esate baterako, Pio IX-ak Elizaren zaindari bezala izendatu zuen, edota esate baterako Juan XXIII-ak Vatikano IIeko zaindari baita ere izendatu zuen. Eta halako momentu berezi batzuetan Joserengana jo izan du Elizak laguntza eske. San genezake oso momentu berezian gaudela.
Izan ere, zuek internet bidez eta nik hemen meza bakarrik emateak horrek adierazten du garai oso bereziak ditugula. Eta baita ere, San Jose, aurtengo San Jose egun hau modu hortan ospatzen saia gaitezela. Ari bitartekaritza lan hori eskatuz, gure alde egin dezala, mundu guztiaren alde. Eskatuko diogu oso bereziki indarra eman dezaiela, laguntza eman dezaiela osasun munduko langile guztiei, medikuai, erizainei, baita ere garbitzaileei, laguntzaile guztiei, eta hain zuzen ere, karagarrizko lana egiten ari baitira, oso gara izaietan, haiek ere lana egin behar dute, ordu asko, batzuk ere igual kutsatu daitezke, eta kutsatzen dira, eta horrek karagarrizko meritua dauke jangoikoaren begietan, eta San Joseri eskatuko diogu bereziki haien alde egin dezala, eta jakina, haineko guztien alde ere egin dezala, oso bereziki baita ere, gaixorik daudenen alde. Eskatzen diogu bada, San Joseri berak, Jesus, txikitan zaindu izan duzuen bezala, eta maitasun guzti horrekin nola zaindu zuen, orain, bere bitartez, Jesusek gu guztiok zaindu beltzala. Eta gure eskariak egingo ditugu, ontxe, esan berri dedan bezala, eskatuko dugu bereziki, osasun munduko langile guztien alde. Medikuk, erizainak, laguntzaileek, garbitzaileek, guzti horiei jangoikoak indarra eman dezaiela. Baita ere eskatuko dugu, gaixo guztien alde, lehenbailen sendatu daitezen, baita ere triste edo bakarrik daudenak eta jangoikoak indarra eman dezaiela, eta eskatzen diogu baita ere egoera honetan fedeak, itxaropenak eta maitasunak guri ere alako bizi poza, alako indarra, nahiz eta egoera erraixa ez izan, nahiz eta kasu batzutan oso zaila izan daiteken, baino eman dezaigula fedeak, itxaropenak eta karidadeak hori jangoikoak eman nahi digun, transmititu nahi digun bizitzeko indarra eta poza. Eskal ezagun jaunari entzun arren jauna. Sinisten dut, sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita guztidun, zerurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut, sinisten dut, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren gandik sortu eta Mariaren gandik jaiozena. Pontzio Pilatoren garaian nekaldua, gurutzean hila, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Handik zeruak eta lurrak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, eta haragiaren biztuera. Sinisten dut, sinisten dut. Ama maite Maria, egi gozu lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun, zure ezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Emaiguzu jauna, aldarean
zuri zerbitzu egin dezaigula bihotz garbiz, Josek egindakoa bezala. Berak zaindu eta zerbitu behizuen zure semea, ama Birjinaren gandik sortutakoa. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna ganda duzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen onnai eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ireko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjina gandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agartu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta intza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Artza zu eta jan guztiok ontatik, haunere gorputza data zuen zate mango dena. Afalondoan berdin, kalizarturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artza zu eta edan guztiok ontatik, haunere kalizaren odola data, itun berriet nire odolaren kaliza data, itun berri tabetikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputzo dola kartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin deitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz,
bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiran eman baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo. Betiko, zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei pakea duzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa dan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri, halako keinu txiki bat eginez. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duzuna. Zu zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz. Jauna, San Joseren festaburua ospatu duen zure familiau zaindu ezazu aldiero. Eta Eukaristia hontan parte harturik, berarengan arki dezatela beti zure ontasuna eta zure maitasun iturria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure, bedinka zaitzatela, jainko guziadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Elizama deunaren zaindari haundia, entzun zazu zerutik gure otoiz deia, entzun bai zerutik gure otoiz deia.